Selma Hasley bekan helburua da batez be Oñatiko emakumeak historian ziar gure herrixan injauen ekarpen horraik jasotia eta herritarra ikustaraztia, ezta? Kontatuz dan historia hori balixuan jartia eta bide batez baita emakume herrairi sortxauen aitortza hori be egitia. Egin berri dugun ikerketa hau Selma Hasley barka bekarekin egin dugu, bigarren edizioko emaitza edo da, Oñatiko udalak ematen duen beka da, eta oraingo honetan zaintzen inguruko ikerketa egin dugu. Hain zuzen ere, 1950etik gaur egun arteko genealogia bat ondu dugu, atzera begirako horretan ikusteko zer aldatu den eta zer ez hainbeste edo zer aldatu ez den, ezta? Zaintza lanak aukeratu ditugu ikergai modura ikusten dugulako historiara begiratzeko oso gai interesantea dela. Horrek asko esaten digulako jendartea garaian garai edo tokian toki nola antolatu den, ekonomiari dagokionez, politikari dagokionez, eta zentzu hortan Oñatin 1950ko hamarkadatik gaur egun arte batez ere 4 zaintzaile kolektiborengan ze aldaketa eman dian jaso dugu. Lehenik eta behin neskametzatik, lehenako kriadetatik gaur egun arteko etxeko langileen arteko ibilbide hori osatu dugu, eta bigarren toki baten lehengo etxeko andreetatik gaur egungo ama gazteetarako ibilbidean jarri dugu arreta. Bi genealogia daude beraz, genealogia oso horren azpian. Ikerketa lana egin eta gero ikusi dugu zoritxarrez gauza asko ez diala aldatu. Oinarrian ikusi duguna da zaintza lanek jarraitzen dutela izaten ikusezinak, prekarizazio prozesuek zeharkatzen dituztela, migrazio prozesu bidegabei lotuak agertzen zaizkigula, bai 1950 urtean eta bai 21. mendean ere, guztiz feminizatuak daudela, eta daudela oso lotuak eremu pribatutzat hartu dugun horrekin. Alegia, familiarekin lotzen ditugula, familiarizazio prozesuek gurutzatzen dituztela, eta familietan guztiok dakigu zein arduratzen den gehien zaintza eta etxeko lan hori ez. Emakumeak izaten jarraitzen degula, lanzama gehiegizkoa dugunok. Ikerketa honek aitortza ariketa bat izan nahi du, zaintzaile hauek guztien lan eskergaren jasoketa lan bat, baina baita berrikuspen bat. Berrikuspen bat ikusten dugulako euskal kulturan zaintza naturalizatu egin dela, eta hori eraikuntza sozial bat edo dela dakigun momentutik, mugimendu feministak hala aldarrikatu du azken hamarkadetan, saiatu gara kontakizun oso bat egiten. Zaintzeak pertsona horiengan, emakume horiengan inplikatu duen horren guztiaren kontaketa oso bat egiten, fidela eta zintzoa izango den kontaketa bat. Alegia, zaintzaren erromantizazio eta mitifikaziotik ateratzen saiatu gara, hori delako alegia eredu patriarkala, eta ikusi nahi izan dugu zaintzeak suposatzen dituen ertz guztiak, ezta? Maitasuna bai, posa bai, baina min eta gatazka asko ere bai. Horrela osatu dugu genealogia eta kontaketa hau. Zaintza lanetan jarduten duten emakumeek zigor sozial handia pairatzen dutela esan genetzake. Hori enplegutza dutenek normatiba diskriminatzaileak, prekaritatea, ikusezintasuna, soldata oso baxuak, denboraren pobrezia pairatzen dutela esan genezake, baina hori enplegutzat ez dutenek ere, egoera asko ikusi ditugu errepikatzen direla, alegia.
aisialdirako edo parte hartze soziopolitikorako oso tarte gutxi eukitzen dute, eta formaziorako edo beste enplegu edo profesio batzuetan aritzeko zailtasun asko ditue. Horren ondorioz, ikusten dugu 1950ean eta 21. mendean hori izan dela iraunkorki edo aldatu ez dan ari bat. Zaintza lanak azkenean daudelako oso lotuak esan bezala emakumeoi eta jarraitzen dutelako gutxiespen sozial eta politiko askokin. Ikerketa honetan 9 emakumeren bizitza historiak jaso ditugu, horretarako eurekin bildu eta elkarsketak egin ditugu. Emakume hauek adin ezberdinetakoak dira, nagusienak 80 urteren bueltan ditu eta gazteenek 35 urte dituzte. Esan bezala, neskameak, etxeko langileak, etxeko andreak eta ama gazteak dira hauek guztiak, eta elkarsketa horien bitartez saiatu gara euren esperientzia jasotzen eta zaintzeak eurei garaian garai eta oinatin zer inplikatu dien edo aztertzen. Zaintza lanak diskriminazio eremu izateaz gain, ere esan dezakegu izan diala erresistentziarako gune bat, edo emakume asko boteretu dira, ahaldundu gea, neskametzan adibidez, emakume askorentzat aukera bat izan zen, kanpora irtetzeko, familiatik irteteko eta beste mundu batzuk ezagutzeko aukera. Etxeko langileen kasuan ere hori gertatzen dela ere jakin badakigu, eta bai amatasunak eta bai etxeko andre izan dian horiek ere topatu ditue desobedientziarako eta erresistentziarako espazio asko, eta guk hori ere azpimarratu nahi izan dugu ikerketa lanetan, ez gaudelako nolabait derrigorrez egin behar izan ditugun funtzio horietatik ere emakumeok jakin degulako askatzen eta gure askapenerako bide hori marrazten. Nire bi amamak bere garaian kriadak izan ziren eta hortik lortu zitzaidan baitea gogua beraiei aitortza hori egitekoa, beraiek izan dialako erabatera bestera gure langile baita, eta herri honen sostengu bai. Eta hori izan da, abiapuntua hori izan zen, hori etxetik ere zelako transmisioa dakargun, hori asalian daramagulako, hortik sortu zen hiztegi egiteko ideia, eta hortik sortzen da gero lan honetan kolaboratzeko ideia. 2004an bukatu nuen grado mailako laneko edo lana, bera izan zen oinatiko kriaden berbetia jasotzea, baina azken finean lan hori hiztegieran jaso zen, eta orduan kontakizuna eta historia bera, 5 emakumeen historia, zaintza lanen eta kriadatzarena, gelditu ziren jaso bildu barik hiztegi horretan, Eta orduan berreskuratu ditute berriz grabazioak, eta 15 bat idatzietan biltzeia izan da asmoa, idatzieran, poema gisa. Alde batetik bildugura izan da emakume hauen testigantza eta historia, izan dutelako baita historia eta badirelako baita gure historiaren parte handi bat. Eta beste alde batetik transmisio hori ematea, hau da, beraien historia edo balioan jarriz, hutsune hori biztaratzea eta kontatzen jarraitzea. Bada zerbait herriek gordetzen dutena, transmisioaren fenomenoarena. Herriko paretek eskutatzen dutena, emakumeek beraientzat gorde eta isildua izan dena. Gizakiok garatzen dugun lehen zentzumena da entzumena, hiltzerakoan galtzen dugun azkena. Kuriosoa entzutearen funtzioarena, baita jaso eta zabaldu. Arratsaldetan elkartu geha 8 bat emakume, amatasuna inguruan hitz egiteko, hausnartzeko, gogatatzeko, esperientzia aberatsa izan da. Danok nahiz eta 4 izan gara ezbainak ama ezgarrenak eta beste 4 ama dianak, eta nahiz eta amatasuna oso urrin ikusi
bertan dauzen mituak eta urten dira kalian orokorrean zailtasuna eukitzen duenak esateko. Oso eroso sentiu gara gehixuna? Bai, lortu dugu giro goxo baten, askotan isilpen gordetzen dituen sentimenduko adieraztea, elkarbanatzea eta... Pentsa baino berdina bat izan dira edukagun zalantzak edo... Bai, ama zianak ukioinak edo endakuinak eta gero gauza barri asko ikasita edo... Bai, eta beste gauza asko ere ikuitzeko astirik ez da bizan, gai potoloa da, luzerako ematen du, eta lana da gauza asko aldatzeko nahia, beharra, eta gogoa. Eta jarraitu. Bueno, Yolanda me ha traído a la memoria, cuando llegué a Oñate, lo primero que quise es organizar con las trabajadoras del hogar y visité los dos sindicatos que hay en Oñate y ambos sindicatos nos pidieron, primero, 20 euros por cada trabajadora del hogar, que ya es, y para decirnos que nosotros no podíamos pertenecer a ese sindicato. En Oñate no nos consideran, no podemos pertenecer a ningún sindicato, no nos consideran trabajadoras, porque aquí solamente se organizan a partir de la huelga. No existen formas creativas que países como Bolivia, pues nosotros somos bastante creativas en cuanto a la organización, en cuanto al sindicalismo y en cuanto a absolutamente todo esto. Pero este es un momento bonito, es un momento histórico que no nos vamos a olvidar en Oñate, porque es el momento en el que comenzamos a organizarnos. Es el momento en el que comenzamos a construir alianzas y desde este espacio y junto a todas ustedes, pues vamos a luchar por cambiar la situación de las mujeres trabajadoras del hogar. Para estar organizada hay que tener mucho compromiso. A veces la organización es de mucha soledad también, porque no siempre todos creen como tú en la lucha, en los cambios, que creen como tú en las maneras de organizarse, que solo organizada es posible transformar la sociedad a una sociedad más justa, para con las cholas, para con las indias, para con las mujeres, para con los niños, niñas. Para eso pues hay que tener mucho compromiso y por eso a veces el hecho de estar organizada puede traerte también mucha soledad y a la vez también muchas compañeras por detrás, porque un tiempo puedes estar sola y después hay cada vez más mujeres que creen en lo que tú estás pensando, en lo que tú quieres hacer. En una organización siempre tiene que haber diversidades de voces. Nunca se tiene que limitar las voces que pueden ser divergentes. Es importante tener diferentes voces y saber escuchar a esas voces. Saber escuchar y eso es fundamental en una organización. El escucharnos las unas a las otras, y lo que nos tiene que unir son justamente estas luchas en común que tenemos, ¿no? Hay siempre, Zdenka y yo somos bolivianas, pero tenemos pensamientos totalmente distintos, pero tenemos cosas en común, como por ejemplo el hecho de que Zdenka quiere organizarse aquí, desde este lugar, y yo soy una mujer organizada, y que creo y pienso que desde la organización es posible transformar esta sociedad, ¿no? Así que con eso me quedo yo. Muchas Terminemos, gracias. Yolita, con un graffiti que nos encanta del movimiento de Mujeres Creando. En aymara, en euskera, en árabe
mujer quiere decir dignidad. Ikerketa honetan garbi ikusi dugu zaintza lanak historizatzeko, ikuspuntu historiko batetik aztertzeko beharra. Izan ere, askotan, zaintza lanez dihardugunean zerbait unibertsal eta historiko gisa jarduten dugu lan horien inguruan, ezta? Eta hain zuzen ere ikerketa honek emana izan diona da toki bat eta espazio bat eta denbora bat lan horiei. Kasu honetan, 1950etik gaur egun arteko genealogian zentratu gara eta oinatin egin dugu. Hola ikusi duguna da, zaintza lanak tokian toki eta garaian garai aldatuz joan direla, eta horrek ematen diguna da tresna oso garrantzitsu bat, gaur egun esentzializatu egiten dira, naturalizatu egiten dira, emakumeoi egozten zaizkigu, hain zuzen ere, ikerketa honekin ikusten duguna da, hori erabaki politikoa dela, antolaketa politiko baten isla dela, eta hori aldatzea egon badagoela, ezta? Norabide horretan, iruditzen zaigu zaintzak demokratizazio prozesuan jarri behar diela, demokratizazio edo beste hitz bat ere aurkituko dugu ziurrenek bidean, baina bidegabea deritzogun sistema edo antolaketa hori aldatu egin behar dela. Lau helburu nagusiei erreparatu behar diola aldaketa horrek. Batetik, zaintza lanak politikoki eta ekonomikoki aitortu behar diala, bestea izango litzake zaintzak birbanatu behar diala, modu justuago batean banatu behar diala, elkarrekikotasunaren irizpide horren arabera, ezin dutela gelditu berriz ere emakumeon gain. Hirugarrena da zaintzaien egoera eta bizi eta lan baldintzak hobetu behar diala, derrigorrez. Eta azkeneko bat gehituko nuke, arreta zaintzarekiko edo zaintza intensiboak behar dituzten horiekiko arreta modua askatzailea izan behar dula. Askotan menpekotasun egoeran dauden pertsona horiekiko oso modu paternalistan jokatzen degulako eta ez ditugulako subjektu politiko bezala konsideratzen. Orduan, nik laugarren hori ere gehituko nioke. Demokratizazio hori ulertu behar dugu transizio bezala, transizio politika bezala, gaur egun ditugun larrialdi egoerei aurre egiteko, zein ongizate estatua deitzen degune horretan, politika berritzaileak ere martxan jartzeko. Gisa ez dela gai erraz bat, izan be, sistematizatuta dagoen bada, eta errotik aldaketak eskatzen dagoenak, eta udal baten jardunak soilik, aldaketa horrek eragitiak, ez da erraza. Baina gisa da, udal honek behintzat badakola ardura bat honen inguruan, izan be, zaintza eta bizitza jasangarrixak erdigunean jartzen dauen eredu ekonomiko eta sozial bat sustaketia gurulako. Eta udala aldan einean behintzat parte aktiboa izan hor. Horren erakuslia dabe baita, bukatzia ardakun bigarren berdintasun planian ardatz garrantzitsu bat izango dela zaintza lanen ekonomia feminista. Eta hor, helburu hori da, sail ezberdinen elkarlanakin, eredu honen hausnarketa bat egitea, eredua birpentsatzea, eta modun batera, oinarri batzuk jartia, aldaketa bat egiteko eredu jasangarriago baterantz, eta zela ez, programak sustaketia, lan horretan dabiltzenan, bizi eta lan baldintzak hobetzeko nolabait. Hiru nozio edo guretzate garrantzitsuak transizio hori nolabait marraztuko dutenak. Bata izango litzake, Jonek esan duen bezala, tokian errotuak egon behar duela. Ezin dugu pentsatu mundu guztirako zaintza sistema batean. Izan behar du, toki batean, izan daitekela Oñati, izan daitekela Euskal Herrian, izan daitekela eskualde batean, baina tokian errotu behar dugu, hemengo baliabidekin, hemengo beharrei lotuta. Bigarrena, gorputzetan errotu behar dela. Denok ez dazkagu zaintza premi berdinak, eta bizitza guztian zehar aldakorrak ere badia. Beraz, gure gorputzek dituzten behar horietara egokitu beharko lukete. Baina, singularidade hortatik, kontuan hartu behar dugu ere, danontzat izan behar dutela, alegia, unibertsalak ere, edo eskuragarritasuna unibertsala
izan beharko lukela. Eta azkeneko nozioa da publiko komunitarioaren nozioa. Oraindik definitzeko dakaguna, baina iruditzen zaigu ezin dula bakarrik administrazioaren gain gelditu, ezin dula bakarrik familiaren gain gelditu, edo ezin dula bakarrik gelditu komunitate txiki baten esku. Alegia, aktore diferenteak gaudela, eta aktore guzti horien artean osatu behar degula sistema berri hori, ez nolabait osatzeko gaur egun administraziotik familiara arteko bide edo hutsune hori guztia. Beraz, ekin dezaiogun lanari.